Agur terdi, bisitari horri, Unai Muñoz naiz, gorputz eta kirol ekintzen mintegi kideetako bat. Hemen eskuinetan, ikus dezakezu, atal batzuk dauzkazu, eta hortxe azaltzen zaizkizu guk eskaintzen ditugun bi heziketa zikloak, alde batetik erdi mailakoa, natur ingurunean gorputz eta kirol ekintzen gidaritza izenekoa, eta bestetik goi mailako zikloa, gorputz eta kirol ekintzen sustapena. Hortaz gain, ikus ditzakezu zeintzuk diren gure instalakuntzak, nun egiten dugun lan, gure baliabideak ere hor azaltzen zaizkizu, zeintzuk diren gurekin kolaboratzen duten enpresak, enpresa horiei esker ikasleek praktikak egiten dituzte urtero. Gurekin hartu emanetan jarri nahi badezu, hortxe daukazu kontaktua, eta bukatzeko aipatu udaberri guztietan ate irekiak ospatzen ditugula, bertan edukiko dugu aukera elkar ezagutzeko, eta izena eman nahi badezu, gu hementxe gaude zure zain. Eskerrik asko.